Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, ez, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Ene begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Menda bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Ongi etorri Menda bikoitza podcastera, hemen gaituzue berriro ere, gaurkoan gure 20. Saioari ekingo diogu, eta hainbat gai interesgarria aukeratu ditugu hemen, hizketan ari den honek, Garbiñelarreak eta Eneritz Arzailusek komentatzeko. Kaixo, Garbine, eta kaixo entzule guztiei ere, ea zer ekartzen digunan gaur hausnartu ingo dinagu fuerte, eta uste dinat filosofatzera ere ailegatuko garela. Lehendabiziko gaia beste podcast bat izango duen. La senda de las plantas perdidas podcasta entzuten dinat, Aina Erize, Erize biologo eta idazlearena, eta, berak idatzi ere egiten din, blogean, urte honen hasieran Planta Esperanza izeneko kontzeptu bat eta zaritu dunan, eta, ziur natxion, urte hasieran egin genituela zerrenda politaskoak ez, aurtengo urteai zer eskatu, zer lortu nahi genuen, irribarra egiten duen. Bai, nik atzo egin ginen. Kontua duen, gauza horiek gero ezerezean gelditzen direla, ez? Eta tarteka berritu egin behar ditugula. Orduan, berriketa berritze bat, itea, eta guri berriketarako gaia ematea, badun niretzat Planta Esperanza honek zertaz ari da, ez? Landareak ze itxaropen mota eman aldigu, gure gelditasuna eta gure mugimenduen artean. Hor dago, gaia eta horretaz arituko gaitun, bide batez podcast hau ezagutaraziz. Gero, gaurko sendabelarra, aukeratu dugun sendabelarra, izango duen pasmobelarra. Eta aurrekoan mendaroekin egin genuen bezala, iruditzen zaian, landare honen inguruan behar bezala aritzeko, ongi jorratzeko, gomendioare sendabelarra honekin egin behar dugula, ez, pasmobelarrarekin. Askorentzat ez duen barne erabileran inoiz erabiltzeko landera izango, pasmobelarraz ari garenean zertaz ari garen ere hitz egin behar dinagu, gauza ezberdina editzen diegulako Euskal Herrian pasmobelar. Orduan, nik bere alde hitz egin nahi dinat, gure artean daukagu landare indartsuenetako bat, baina landare toksikoenetaz ariko garelako, eta toksikotasun hori nola erabiltzen dugun, eta hemen ere onaren da txarraren arteko muga horiek nola zaindu behar ditugun, ez? Eta, nik beti saiakera hortan egiten dinat, erabilera seguruak ezarri nahi izaten dizkinat, bai kanpo, bai barne erabileran, eta gaurko saioan hori egingo dinagu. Entzuten gaituzueno konezkero badakizue, gustatzen zaigula gai bereziak, gai ezberdinak lantzea, bereziki hasierako ataltxo honetan, eta asko gustatzen zaigun beste gauza badela Garbinek aipatu du sarreran, filosofatzea. Hausnartzea, jakingo bagenu bezala egitea, hori ere bai. Baitare. Eta gaur hori egingo dinagu, hausnartu, filosofatu, zehazki aldaketen inguruan. Bai, aldaketa, mugimendu eza, nik asko eskertu ziona eta Aina Erize honi egiten duen ekarpena, ez? Iruditzen zaidalako berak beretik hitz egiten duen hortan, gugan isla egiten duela, ez? Eta guri ere hainbat tekla ukitu dizkigula, horregatik aitu gaitun, saio prestatzerakoan, alako filosofak eta ariketa fuertea egiten. Ia beste saio bat egin dinago aurretik. Bai.
bizitzaz ari gaitun azken batean, eta ari gaitun gu kontrolatzen ez ditugun aldagai batzuetaz, ez? Bat denboradun eta beste aldaketadun. Eta, bueno, gizakiak dana kontrolatu nahi izaten, ameskeria hutsa dun hori, ezin dinago ez denbora eta ez aldaketa kontrolatu. Orduan, berak urte hasieran egin zinan hausnarketa hau, ziklo berri imaginario deitu zionan, netzat ausartadun hori izatea, guri kalendario gregorianoak esate zigun, orain beste urte batean zaudete, eta bazirudin zerotik hasteko aukera edo eskubidea edo ematen digula, ez? Orduan, berak, hemen hausnarketa ezberdinak egin dizkin guri ze esana piztu digutenak, ez? Eta, bat dun gelditasunaren inguruan ikusten dugun zerbait, ez? Landareak geldirik ziagon. Zuaitza geldirik leku berean ikusten dizkinagu, ez? Eta hori dun guk landareak bazirudin gutxiesteko ikusten dugun ezaugarrietako bat, ez? Hau Stefano Mancuso gehiago garatzen din, animalia nola mugitu egiten den gure balore eskalan gugandik hurbilago ziagon eta guk gehiago apreziatzen dugu, estimu gehiago zionagu, eta landareak gutxiesten dinagu, bazirudin ezin duela bere burua babestu, ezin duelako alde egin, ez? Orduan, ikusten dinagu, manipulagarriago eta gure interesen alde erabiltzen errexago, ez? Karo, ez gaitun konturatzen, landare hori bere lekuan dagoen landare hori, hor barruan zer gauzari diren gertatzen, zen mugimendu da ze aldaketa dauden. Eta, berak hemen aipatzen din, ez? Guk daukagun konstante bakarra bizitzan, bizi guztiak, naturak, landarek, denek duten konstante bakarra da aldaketa. Orduan, geldirik dagoen hori aldatzen ari da. Gu gara hori ikusten, ez dugunak, ikusi nahi ez dugunak, ez? Hau da, gu geu geldirik gaudenean aldatzen ari garela etzegun buruan sartzen. Hori dun landarearen aurreneko lezioa. Aldi berean, askotan bilatzen dugun zerbait dun, guk aldaketa hori nahi dinago, ez dinagu geldirik egon nahi, baina gelditasun horren aurrean askotan azte gaituen eragozpena jartzen, ez? Urduri jartzen, karo, akaso ez dugu nahi dugun aldaketa mota. Nertzat hemen baitun gai oso potenteak, ez? Eta bat dun gelditzera behartzen baldin bagaitu zerbaitek, hori zerbaiten akabera bezala ikusten dinagu, ez? Karo, hiltzea duen gelditzea ere. Baina, dinamismo bat egoteatzeagon gelditasun horren barruan landareak ditun ziklo ezberdin hauek denak beti gelditasunaren baitan gertatzen ditun. Orduan, gugan zergatik ez. Berak egiten den hausnarketa hau, ez? Hau da, immobilitatea zergatik egiten zaigu jasan ezin. Guztiz bizimodu euskeraz etzakenan akumulatiboa, produktiboa zauka nagu zentzu guztietan, ez? Ez lanean bakarrik bestela ere tengabe aldatzen esperientziak akumulatzen. Bizi gaitun, ez? Aixialdean ere bai. Aixialdean ere bai, produzitzen. Orduan geldi egoteak, inaktibismoak, ez? Ez pagitxunan hariko bezala borrokan nahi dugun hori lortzeko edo gehiago edukitzeko. Bai, nik hau bizi moldean, inguruan. Esaten dinago handira begiratuta kapitalismoa, baina netzat hori baloia kanpora botatzea duen. Norbeak bere agendari begiratu bertzion, ez? Eta astelenetik ostialera eta asteburuan zer da mugiarazten hauena? Niko hor pentsatuko niken, ez? Eta baita zer da geldiarazten hauena. Asko gaixotasun bat behar diten gelditzeko. Eta batzutan, eta hala ere, nola gelditu gaina, esan nahi dinat, askok, nik sarri entzun dinat, eskerrak minbizia izan nuen, eta behira zea den esaten, minbizia etorri izenean, egin dituen alako aldaketa gelditu egin nintzen, benetan pentsau nuen, orduan ikusten duen, ostra, bizia geldiaraz egin du pertsona hau, eta hor hartu ditu erabakiri aldaketa handienak horre egin ditu. Orduan, gelditasun hori guk lotzen duguna sedentarismoarekin, eta gauza ez emankorrekin, eta ezerrez egitearekin kasik, begira horren baitan ze fenomeno dinamiko eta interesgarri sortzen diren, ez? Orduan, aldi beran zergatik gaude hain kontra, gelditzearen kontra. Interesante duen esan duran hori, ez? Aldaketak emateko geldituta gero. Bai ba. Ez? Behin gelditutakoan, orduan, pentsatu eta eman aldaketa geldigune, edo momentu hortatik eta ezain beste zure ansiedadean zaudenean. Claro, eta ni berriz ere mundu vegetalera etorriz, dualitate bat ziagon hemen, ez? Landareak bere baitan erakusten diguna, eta, ikusten duen, aldaketa jantzten dela immobilitatez.
Hori esaten Polita duen denainak. hori. Bai, eta aldaketak, guk immobilitatea ikuste badinago bizitzaren esparru ezberdinetan, ez? Etzegula ezer gertatzen ari, immobilitate hori, ikusten dinago askotan frakaso eran, ere, ez? Ez naiz aurrera egiten ari, ez naiz hobetzen ari, ari gaitu nik esan dunan era hortan, ez? Emaitzei begira oso fokalizatuta. Baina aldi berean, immobilitatearen barruan egontea zeagon aldaketa potentzial handi bat eta gu oharkabean gertatzen ari dena ere. Orduan, niri honek plantea esperantza dunez, itxaropena eman zaidan. Bai, lasaitasun puntu bat ematen. Bai, ematen din, ez? Baita ere durnalako begiratzeko era aldatzea. Bai landareari begiratzeko era, baina baita gure biziari ere. Orduan, aldaketa eta immobilitatea landarean biak batera dauzkagu. Eta guk ikusten dugunean landarea bapatean sekulako aldaketa egiten eta sekulako abiaduran hori dun geldirik egoteko potentziala handia izan duelako. Eta guk ere badinagoa bildade hori. Oda, seguruneagon, baditun garaiak, ostras, zenba gauza gertauzien ere bizitzan, hain epe motzean. Nola egin dituen hainbeste gauza ezberdin, eta gero bazirudin, badaudela urte batzuk, Ez denak ezer gertatu. ez dana ezer gertatu. Baina, karo, lozorroan egondako urte horiek izan ditun, gero aldaketa horiek alako abiaduran da hainbeste egin alizateko potentziala emandakoak, ez? Orduan, landarearen antzeko konportamendu bat eukitzea zeukanagu. Hau politadun. Orduan, gero beste hausnarketa bat ekartzen din, eta hau benetan ni erabat konpartitzen dina, eta asko eskertzezionat hau ikusaraztea, ez? Begira, mundu vegetalean aldaketa eta hazkundea badaude bizi iraupenakin lotuta. Hau da, oso azkar garatzen dien landareak, garapen izugarri azkarra dutenak, bizi motza dute. Eta aldiz, oso geldo, oso mantxo hazitzen nahi dienak, mendeetan bizi diren arbolak dia gehienak, ez edo landareak. Orduan, biziaren iraupena zaridun eta abiadura zaridun. Orduan, esan oidun azkar eta ondo usuak egan, hemen azkar eta ondo zirudin, o azkar eta luze bizi, ez dela posible. Hori gelditzeari lotuta lehen ere komentatu dinago, baina adibiderik garbiena, edo niri bintza burura etortzen zaidana konfinatu gintuzten, edo konfinamentua ezarri zen garai hortan ez, zema jenderi entzun nion puntu batean, kenduta momentuko kontrola legeak eta konfinamentua zekarren hori dena, zela zaitasun hartu zuen ez, etxean geldik egon beharrak, planik ezin egin, lana bai, baina etxetik, ansiedadea jetxi eta gelditze hori, ambizio hori eskertu egin zuela, eta alako barnepake bat. Begira joan, zenba gauza esan ditunan, zenba zerrendatu ditunan, gelditasunari lotuak. Eta behartutako gelditasun bati lotuak, ez? Orduan, honek niretzat hausnartu arazi behar zaigun, ez? Niri gustatzen zaidan, gile honek nola esaten duen momentu batean, guk ikusten dugun inmutabilitate hori, hau da, ez aldatze hori eta frustrazioa sortzen diguna landarean ganda guregan, hori da benetako ilusioa. Hori ilusio fantasia da, beti dagoelako taupada moduko bat aldaketa posibilitatearena, ez? Orduan, adibidea ere dun, oso geldo azitzen nahi den arbola bat, tximista bat jotze baldin badin, eta bere masaren erdia pasa edo zuntzitu, arbola horrek, naizta garai hortan etzaion tokatzen, edo urte sasoi hortan etzaion ala egokitzen, garatuko din sekulako indarra, aurrera gogorantza egiteko. Orduan, hortzeagon, behin da berriro bir sortzeko indar hori ere dagon eraso mailan arabera. Baina hortarako, utzi behar zaion berari bere abiaduran egiten gauzak, ez? Eta dun geldo. Bai, ez, eta aldaketak gaitasuna izan badugula, Orion. Baina aldaketak sortzen aritze horrek gure energia ere xertzen duela, ez? Erreiten gaituela, zahartu egiten gaituela, eta gure bizia moztu egiten duela, ez? Hau hausnarketa potentea du, baina hortara eramaten din berak, ez? Terreno hortara. Orduan, niretzat aldaketen inguruan hausnarketa oso ederra egiten din, landareak esaten du, landarearen barruko izerdi horrek edo ernamuino horren indar horrek kolore bat baldin badu hori berdea da, eta berdea esperantzaren kolorea da, eta ez alperrik, ez? Orduan,
Bueno, azkeneko galderarekin, bukatuko niken, zer aldatuko du da gure bizitzan, ez? Orain udaberriak ekartzen duen berritze hontan, zer jarraituko du berdin, eta, urteak ekarriko dizkigun gauza hauetan, ez? Ziklo berri honetan ekarriko dizkigunak, guk ez dakigu zein diren, ezin dugu kontrolatu ere, eta mugitza ez diren gauza horietan, irudika dezagula, hor badagoela barne mugimendu bat. Osnarketa honekin eta galdera honekin utziko dinago hau, eta gogoratuko dinago nondik atera dugu osnarketa hau, ondo dagoelako gure podcasta entzutea, baina beste podcast on eta entzungarri asko daudelako, eta gomendatuko dinagu La senda de las plantas perdidas, Aina S. Erize biologo eta idazlearen podcasta, eta esan duen idatzi ere egiten duela, blog bat dugu webgune badin, saltxeatu nahi duena, sardadila eta entzun dezala podcasta. Menda bikoitza, Garbiñe Larrearen podcasta. Eta gaurko sendabelarra saio honetan behin baino gehiagotan etzakinat, baina bai aipatu izan dugu bereziki toxizitateari, edo, sendabelar pozoitxuei buruzko saioa egin genuenean, aipatu geninean, ezaguna badun, ni behintzet, uste dut gehiena ezagutzen dudana, edo gehiena entzun izan, gehiena ez, agian ez, baina bai, betidanik oso presente egon den sendabelar bat izan duen, eta hori pasmobelarra dun. Hori dun. Pasmobelarra, orain ikarri dinagu, nik lehenago geroago hitz egin erinen pasmobelarrari buruz, eta momentu hona dun, urte sasoi honetan ja hasi delako biztaratzen, eta biltzeko garai ona delako. Pasmobelarraren inguruan, amorru belarrare esaten zaion, Lysimachia arbensis dun izen botanikoa lehen Anagalis arbensisunan, hau dun oroitarazteko baita ere botanikoek hanka sartze dutela, lehen Anagalis familian klasifikatu zutela eta orain konturatu direla ezetz, Lysimachia dela, gutxiripa zarrapatu gintunan, honek, eta Lysimachia arbensis ipini geninan liburuan, horregatik asko harritze ditun, liburu antzinako liburuetan, edo ez hain antzinakoetan, oraindik Anagalis arbensis aurkitzen delako. Nik beti izen botanikoa jakitea aldarrikatzen dinat, beti delako landarea identifikatzeko lehendabiziko pausua. Eta hau ez duen pedantekeria, eta mari jakintzua izatea, hau duen landarea egoki ezagutzea, eta kasu honetan funtsezkoa duen hau. Gero, parentesi bat egingo dinat, bide batez esateko, pasmobelarra Euskal Herrian gauza askori deitzen zaiola. Batzuk animaliaren pasmobelarra, pertsonaren pasmobelarra, bere izten dizkinate, adiez Gipuzkoako Goierrialdeko hainbat lekutan, hau, nik gaur lantzera noan hau, animaliaren pasmobelarra dun, eta personaren pasmobelarra deitzen zion beste landare bati, Ayuga reptans izena duen landare bat dun, euskaraz kirtengorria edo deitzen zaiona, ez duen ez familia botaniko igualekoa, ez din lan igualik egiten, baina, bere izketa horiek egin ditun. Eta gero, beste hainbat landareri ere pasmobelarra deitzen zaion. Orduan, nik izen generikoak daudenean, olakoak eta hankasartzeak egin ditzagunean, hain justu, olako landare batekin ezin denean hankasartzeak egin, propio ondo identifikatzea dun lehenengo pauso ezinbestekoa. Pasmoa euskeraz, pasmoa, zornea, gesala, dun infekzio seinale. Eta infekzio hori maila linfatikoan, sistema linfatikoan ezartzen dun, odolean ere bai askotan, eta sukarra eragiten din batzutan. Ez beti, baina larritasun arabera sukarra eragina aldin gorputzeko edozein eremutan honek. Orduan, landare honek, hau mugatzegatik esaten dinat, ekintza esparrua hori din. Askok beldurra handia ziene. Nire grazia egiten zaidan, ez ni beldurra, nik errespetua, eta ez errespetua, ez beldurra diozu. Eta beldur hori, praxi txarra izan denean, edo erabilera txarra izan denean, sortzen duen. Eta nik ulertzen dinat, eta kaso horietan nahiago dinat, gaizki erabiltzea baino ez erabiltzea. Askori esan ziena, pasmobelarra edozein moduz erabilena zui okurritu zaizun bezala, edan Coca-Cola bat. Hobea da, zure gorputzaren zat. Orduan, ze ikusten dinagu toxizidadea kentzeko edo tratatzeko eira batzuk daudela, ez? Lehenengo urrezko arau edun, lehortzea.
Lehortu ezean, berak dituen elementu osagai horiek inolarek kendu ezin dizkiogunak, ez? Eta toxizitate maila handikoak direnak, glukosidoa gehien bat, ezin dizkinagu gorputzean barneratu, ez? Osea, hori tratatu beharraziagon, eta lehenengo trataera era den lehortzea. Landare honen, txortena, ostoa, lorea, dena adun terapeutikoa, eta denak balio zigun ondo lehortuta. Esan berdinat loreari buruz gero ohartarazpen bat, pasmobelarra daukagulako lore gorri, laranja ilunekoa, eta lore urdinekoa. Gero zehaztuko dinat hori, baina dena lehortuta. Eta gero, azia baldin badin, azia beti kendu inbertzionagu. Ni barnera bileran dudari gabe, baina baita ukendu egiteko ere. Aziak baduelako, toksizitate maila bat, naizta lehortu ezin diogunak kendu. Orduan, karo, lan izugarria duen aziak banaka kentzen ibiltzea. Ekaina ustaila arte uzten badinagu, han ja azia adin, momentu hontan ez. Orduan, udaberri hasieran onegua maieran dagon pasmobelar berde hori aziri gabekoa, hori xedun eretzat, momentua landarea biltzeko, segurtasunagatik. Bueno, eta gero dosia. Pozoina, claro. Importanteena edo klabea kasu honetan. Bai, eske esaten dinagu, pozoina dosiak egiten du. Eta, claro, dosia jakitea gauza handia duen, ez? Orduan, baditu landare batzuk pasmobelarra dun bat, beste bat berbena, esaten duen infusio edan behar badun, jakingo du, entzungo unan, ez? 3 egunean hartu behar da. Edo enplastoa 3 egunean, ez? Gehiago ez. Bai. Zergatik da 3 hori, 72 ordu. Hortik aurrera pilatzen doan toxizitate maila gorputzak ezin duelako kudeatu. Ta claro, bat baino gehiago esango zaidan, banik ezautze dut alako edo nire familia batek astebetean hartu zuen eta hainbeste hartu zuen. Bai, noski hartu zuela, baina ospitalean etzan da zegoela, ezta? Edo nola zegoen, edo berdetan hartu zuen, ja. Eta ze gertatu zitzaion, berdetan hartuta? Hau da, niri kontatu bigarren partea ere. Orduan dosia ez du nahinbeste hartzen dunan aldiko zenbat, baizik gehiago denboran... Akumulatiboa dun. Hombre, hartzen dunan aldiro ere bai, ez dun hartuko... Hori da. 5 koilarakada ez ditun hartuko. Hori dun, karo. Prestatu behar duen infusio arrunt baten gixan. Hau da, 250 mililitro ura, irakin, zuaitzali, eta 2 koilarakada txiki. 50 kilora iriste ezten pertsona batek, edo 50 kilotik urbil dabilen batek, hartezela dosi pediatriko bat, hau da postrekoa, koilarakada bat. Eta utzi 5 minutuan, iragazi, nik ez tipixka bat ipiniko nioken, ez delako zapore oso politxa, Ez, mikatza. Ni probatu dinat, eta bai. Oso afalduta gero hartzeko, Bai, zaila. Eta gero, landare honek astoramena eragingo din, gorputzean, ez? Orduan, astoramena eragingo badu, tensioa jeitsi, ondoeza eragin dezake, pertsona asko sentiberak ditun. Eta beste asko naizta ez iruditu sentibera direla hartu eta hau zaite egiten. Orduan, ez hartu goizean baraurik. Goizean baraurik hartu eta gero egun normal bat eduki nahi izatea, ilusio handi xamarra du. Ez nik enein gori. Oherakoan hartu. Zergatik, afalduta gero, eta ez afaldu gabe, eta jogur bat afaltzea ez duna afaltzea, afaldu fundamentuz, eta hartu ondoren infusioa, eta jun lotara. Baduelako eragin sedante bat, eta egiten duen lan hori gu lo gaudela egiten badu, askoz seguruagoa dun, perfil seguruagoa. Karo, zer ikusten dinagu, onjoen, mikrobioen, moluskoen, virusen kontra egiten duela lan, ez? Eta osagai oso indartsuz betea dagoela. Hau dun, landare bakarretako bat, bere toxizitateagatik ilegala dena. Beti esaten dinat, hau agindu ministerial bat zeagon, 1986koa, eta gero 2004an berritu zena, ezin dun komerzializatu. Ez dun debekatzen ikertzea, eta gero aipatuko izkinat 2 ikerketa. Ikertu egiten duen, baina ezin dun komerzializatu. Eta komerzializatu ezkero, ukendu bate ere, saltzea komerzializatzea duen, isunak jasotzea posible duen, ez? Orduan, niretzat ja Dioskoridesek aipatzen zinan, ez? Sugeak heldu ezkero, aginetako mina izan ezkero, karo, zer egiten din hor ahokoen juagea adibidez, edan gabe. Edo sugeak heldu ezkero infusio egiten din, eta infusio hori suge hozkadaren gainean ipintzen din, ez? Ikusten dinagu, pasmoa, infekzioa, horrek sortutako zornea, hori dena kanporatu egiten duela. Zauria oso ondo garbitzen duela. Izugarri zikatrizatzailea du berbena bezala, baina, klaro, zauria garbi dagoenean. Orduan, badun indikatzailea zauri hori oraindik gaiztotua dagoela, ez?
Zauria eraba sendatzen denean, da nik hemen ez dina pentsatzen, deskuido zaindako zauri bat, ebakuntza bat zauri handi badun baita ere. Orduan, zauri handi baten ondoren, gainean infusio epela ipintzea, gasak bustita, beti ukendutan pentsatzen dinago, baina zauri baten gainean ukendua nik ez niken jarriko, infusioa bai, infusio epela, eta hori aldatu, 4 edo 8 ordutik behin, zenbaterainoko zornea duen, izugarri bizkorra duen, zauri hori azkar garbitzen, sukarra zeharka jeisten, eta zikatrizazio egoki bat gertatzen. Orduan, nik ikusten zizkion eta abantaila batzuk, benetan egoera larria ditugunean, azkarra ingo dulalan, 3 egunean ja hobekuntza importante bat, ez? Gero, arnasa aparatuko gaitzetan, katarroa, bronkitisa, sinusitisa, estarriko mina, txixuko infekzioak ere, infekzio belarrikoak eta olakoak, 3 egunetan hobekuntza handia egiten din. Ik naizta antibiotiko hartu, Eta ari gaitun gauean infusio bakar bat hartzeaz. Askorentzat ia dosi gutxiegi edo txikiegia dena, ez? Baina niretzat badun ja esanguratsua. Claro, zenbatero hilean behin, hori dun galdera, ez? Ire gaixoaldia luzeagoa badun, nik astean behin egingo niken, ez? Era bat sendatu hart 3 aldiz. Astean behin 3ko. Bai, baina jakin honek egurra ematen diola gorputzari, adibidez, berek dituen albo ondoriotan, ikusten dizkinagu, badituela, ordunaldian inola ere ez, edo eskitzaroan ere ez, baina askori urdaileko mina, sortarazten zien, zer ikusten dinago eragin sedatzailea duela, imaginazan hau edan dago izan gidatu egin nahi dudala. Hori ez duen egokia ez, baina badun esperma akabatzeko gai. Osea, gizonei puntuala duen, baina 3 egunetan hartutakoan espermaren sorkuntzan dineragina. Gauza jakinin behar ditun, Orduan, niretzat erabilera egokia egiten dugunean, eta ikusita zitotoxikoa dela, eta espermizida dela, ez den inolare harinki hartzeko landare bat, eta ez dena gogoratu burura etorri zaidelako hartuko du pasmobelarra, ez justifikatua zegon, eta nik ezin badinat menderatu infekzioa, astean behin hartuko dinat 3 aldiz, baina deskansu maila handi batekin, kontrol batekin. Eta gero, jendei opazionat txan eukitzea, eta erabili barrik ez izatea. Eske hau duen ederrena, ez? Gero, ukendu bat egiten baldin badun, guk sendabelarreak iten aliburuan jaso genian milagritos ukendua. Eta duden, urume aldean jaso den praktika bat, gero garatuko dinat, nola landu ez, gomendio egiterakoan, baina, nik ukendu bat ere beti eukiko niken, ukendu hori adibidez birika bronkioen bueltan eman masajea, eta badun gai hobekuntza egiteko. Ukendua biriken gainean eman da. Bai, soinen borrean eman da, arnaz bideei laguntzeko ez, edo estarrian, nik estarriko minakin askotan egin izan dinat, ukendu hau, milagritos ukendua, ondo igurtzi lepo sama, eta lotara joan, eta aldean abarmena dun, ez? Eta gero zesanik ez gaiztotutako zauriak, puntuak, bere onera etorri ez diren zauri horiek, bazpian infekzioa zegoelako gaiztotutako zauriak zikatrizatu direlako, hortarako interesgarria duen, Nik 2 ikerketa aipatuz bukatu nahi inat honekin, Silvia Kerretak egin din ikerketa bat, 2007an egin zinean, Nafarroko Unibertsitate Publikoan, hau beti aipatzen dinat, pasmobelarrei buruz badagoelako alako mitologia bat, mitologia horrek esaten duna, hau amonen gauza bada, eta sorginena, eta, ni urduri jartzen hauten gauzak. Aldi berean ez delako ikustarazten parte zientifikoa. Hau da, ikertzen duen zein barietatek ez, landare honek 2 lore dizkin esan da bezala, bat duen lore gorria, Lysimachia arbensis, eta bestea lore urdina duena, eta hori Lysimachia foemina duen, gutxiago edo arraroagoa. Ikusten duen gaitasun antioxidatzailea, antifungikoa, zitotoxizatzailea, hori guztiak ikertu dizkin Silvia Akerretak, eta ikusten duen toxizitate zelularrare zenbatekoa duen, askoz aktiboa duen lore gorri duna. Eta hau, bitxia duen, bere hipotesian abia puntua duen, herri jakinduriak esan duena, hau da, gorria da, lehenetxi behar duguna, hobea da, hori egia alda, ez? Berak ikerketa egin din, edo zeinek Googleetik geistea zeukan, ikerketa hori, eta herri jakinduriari arrazoi eman zeagun, ez? Eta gero beste ikerketa duen,
Pakistanen Laiak barrutiko ospitalean egindakoa 2020 garren urtean, hemen Zarmina Yasmen edun ikerlaria, eta berak aitortzen zizkion erabilera tradizional hoiek baiez badirela efektu farmakologikoak aldi berean, ez? Bederatzi funtzio aitortzen zizkion berak, bederatzi funtzioak batera gorputzean egiteko gai dun. Eta dun, onjoak, virusak, moluskuak, mikrobiak hiltzeko gai izatea, leishmania gaitzari aurre egitea, antioxidatzailea eta antiinflamatorio izatea, eta zitotoxikoa eta espermizida izatea. Eta hau ere, inglesetziago, baino ikerketa hau edozeinek irakurtzeko moduan. Bueno, eta motxean aipatu nahi nuke, Milagroto sukendua berbena pasmobelarra eta plantainarekin eginda, badela pasmobelarraren erabilera segurua egiteko erabat, eta une hontan aurreneko berbenak ere agertzen lasterraziko zaizkigularik, badela hau ukendua egiteko momentu ona. Hori esan da, eta pasmobelarrak emantzigun, ze kontatua. Bai. Hemen txutziko dinagu gaurkoa, hemen bi astera astelenean bueltan, hemen da bikoitza saioa, argia.eus eta bizibaratzea.eus atarietan, eta idatzi nahi digunak, hemen da bikoitza, abildua argia.eus elbidera idatzi dezala, eta urrengoa prestatzen hasiko gaitugu. Hori dun, ondo. Ondo izan Garbine. Argiaren podcasta. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.